mundua aldatzen ari dela ezin dugu ukatu. Erlazionatzeko moduak aldatu dira. Lan egiteko modua, kontsumitzekoa, aisialdia. Erronkaz beteriko eszenatoki bat aurkezten digu etorkizunak. Gure belaunaldiek ebatzi beharko ditugun erronkaz beterikoa. Horretarako baina, aurreko belaunaldiak baino prestatuago egon beharko gara etorkizunekoak. Ez ziguten esan, erraz da izango zenik. Bueno, egun hon eta eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Mondragon Unibertsitatearen txat ore bada eta erantzunkizun bada. Ba, 2019 ikasturteko Moodle MOOC topaketago antolatzea. Eta bai Eduardok eta Nagorek aipatu duten bezala, lehenik eta behin eskerrak eman nahiko nizkieke, ba, gaurko topaketa hau posible egin duten gure lankide guztiei, bai honen antolaketan eta prestaketan ibili zeraten guztioi eskerrak. Eskerrak baita ere, egin dia zuen gonbidapenagatik, ba, Mondragon Unibertsitateko Mendeberri 2025 hezkuntza proiektu berria ezagutzeko. Batzuk agian orain dela gutxi entzun izango zeuden duten, baita ere aurkezpen hau, apirilak 8an egin genuelako aurkezpen proiektu berriaren aurkezpen ofiziala. Baina nik uste dut, eta eskerrak eman nahi nuke baita ere, Mendeberri 2025 proiektuaren eta Moodle komunitate honen garatzaile eta erabiltzaileen arteko lotura nik oso nabarmen ikusten dudalako. Ziurrenik, gizakiaren historian eraldaketa handienaren lekuko izango gara segurazki urrengo urteetan. Ta diagnostiko hortatik abiatuz, ba, Mondragon Unibertsitateak gure hezkuntza ereduaren eraldaketa prozesua abian ipini dugu. Hain zuzen ere, 21. mendeko erronkei aurre egiteko prest eta gogotsu dauden pertsonak ezi eta trebatzeko helburua daukagu prozesu honekin. Prozesu hau hasi genuen 2014-2015 ikasturtean, design thinking metodologia erabiliz, ikasle, irakasle, profesionalen parte hartzearekin, irudikatu genuen, hasi ginen pixkat irudikatzen, etorkizuneko hezkuntza proiektuaren ezaugarriak zein izan beharko lirateken. Tariketa hortatik, atera ziren, gure etorkizunean gure ikasleak izan beharko lituzkeen ondorengo 6 ardatz edo 6 ezaugarriak. Alde batetik, multikomunikatzaileak izatea, ba, teknika, hizkuntza ezberdinak erabiliz, kultura ezberdinetako pertsonekin komunikatzeko gai izatea, munduko herritar izatea, norberak bere sustraiak eta erroak ezagutuz, munduko erronkak bere egiten dituen pertsona, ikastun aktiboa, hau da, ikasteko estrategia ezberdinak ezagutu eta bizitza guztian ikasteko jarrera proaktiboa duena, identitate eta helburuak, hau da, norberak bere burua ezagutu eta aldaketarako dauzkan aukerak ezagutzea, ikastun malgua izatea, ala nola ba, aldaketa eta ziurgabetasunen aurrean ba, jarrera proaktibo hartzen duena, eta nola ez, ba, unibertsitate kooperatibo izan da, ba, pertsona kooperatiboa izatea. Ba, komunitate baten parte sentitu, eta bere eguneroko jardura, ba, pixka bat, lankidetzan, sustatzen duena. Eta nik uste dut horren adibide dugula baita ere Moodle komunitate hau. Noski, eszenatoki honek planteatzen ziguna zan, ba, gure segurazki orain arte egin dugun hezkuntza berrikuntzako ibilbidean puntu oso importante baten geundela. Gure diagnostiko honek egiten zuena zan, pentsatzea agian orain arte egin ditugun berrikuntza eta aldaketa guzti horiek ez direla igual nahikoa izango paradigma berrientara prestatu ahal izateko. Ondorioz, gure hausnarketa da agian gure hezkuntza proiektuak beste begirada bat behar duela izan. Eta horregatik planteatzen dugu hezkuntza eraldaketako prozesu bat. Kontutan hartu behar da, 2025 unibertsitatera etorriko den ikasleak, eta belaunaldi bezala ezagutzen dena, gaur egun 10 urte dituen ume horrek, ba, seguraski bere etorkizunean hementik 20-30 urtetara, bere lanbidean, aritu baino, lanbide bat egin edo lanbide baten aritu baino, seguraski lanbide hortan gertatuko diren aldaketei aurre egin eta lanbide hori eraldatzen lagundu beharko duela. Eta lanbide hori eraldatu ahal izateko, funtsezkoa da izango da, baita ere, norberak bere burua eraldatzeko gaitasuna izatea. Ondorioz, hemen dago, nik uste dut, gure begirada edo ardatzik importantena.
hau da pertsonaren garapena. Begirada berri horrek, hezkuntzaren begirada berri horrek fokua jarri nahi du pertsonaren garapenean. Hezkuntza eredu tradizionalean, eta baita ere agian gurean, normalean ikuspegi profesionala izan dugu beti ardatz bezala. Eta hemen egia da, azkeneko 15 urtetan, nik esango nuke, unibertsitate guztiok, ibilbide nahiko interesgarria egin dugula, ba, kompetentziak erdigunean jartzen, eta ikasketan, edo ikaslearen gan, zentratutako ikaskuntzan. Hor, ibilbide importante egin dugu. Baina, hezkuntza paradigma berri honetan, ezaugarri profesional hoien maila berean jarri nahi ditugu baita ere, ezaugarri pertsonalak. Alegia, pertsonaren gan sortu nahi ditugun eraginak. Nolabait esateko, ezaugarri profesionalak eta ezaugarri pertsonalak, pertsonaren gatik bana ezinak diren bi elementu dira. Eta funtsezkoa da, bi elementu edo bi ezaugarri horiek modu orekatuan lantzea. Horregatik, ba, Mondragon Unibertsitatean, definitu ditugu gure ikaslearentzat funtsezkoak izango diren zazpi ezaugarri pertsonal. Hemen dauzkazue, pixka labur bilduz. Sortzaile eta eraldatzailea, kontziente eta konprometitua, bizitza osoan ikastun, begirada globala, kritiko eta analitikoa, erresilientea eta kooperatiboa. Eta ezaugarri pertsonal horiek izango dira hemendik aurrera gure hezkuntza proiektu guztian gidatuko dutenak. Gidatuko dutela esaten dugu, lehenengo eta behin egin duguna, iazko ikasturtean, izan da Mondragon Unibertsitatea osatzen dugun lau fakultateetako titulo guztien baitan definitu dugu horra agertzen dian ezaugarri pertsonal hori, horiek. Definitu eta zehaztu ditugu titulazio bakoitzaren kasuan zer esan nahi duen horra agertzen diren ezaugarri pertsonal horiek. Eta aurtengo ikasturtean pixkanaka hasi gera ezaugarri pertsonal horiek helburu hartuta tituluak birmoldatzen. Tituluen birmoldaketa bat egiten hasi gara eta datozen urtetan hori pixkanaka titulu guztietara zabaltzen hasteko borondatea daukagu. Tituluen berdiseinuaz ari garenean, hemen azken baten ari gara kurrikulum diseinuaz. Eta kurrikulum diseinu hortan, bai definitu ditugu hiru elementu nagusi, kurrikulum diseinuak kontutan hartu beharko lituzkenak, lehen aipatu ditugun ezaugarri horiek lortzeko. Hiru ezaugarri horiek, hemen dauzkazuenak dira, egitura modularra eta prestakuntza ebaluazioa, bigarrena pertsonalizazioa eta malgutasuna, eta hirugarrena disiplinartekotasuna eta ikaskuntza esperientziala. Labur, aipatuko dizkizuet bakoitzaren ezaugarri nagusienak. Egitura modularra eta prestakuntza ebaluazioari dagokionez, aipatu orain arte ikasketa planak ikasgaietan oinarritu izan ditugula. Eta kontutan hartu behar dugu ikasgaiak edukien kontenedore direla. Eta eredu honetan ikusten genuen unitate akademiko malguagoak behar genituela. Eta horrek eraman gaitu modulua unitate akademiko moduan erabiltzea. Zer dago modulu baten barruan? Modulu baten barruan, unibertsitatean barruan eta unibertsitatez kanpo garatzen diren ikaste aktibitate guztiak daude moduluaren barruan. Ikaste unibertsitatean barruan garatzen diren ikaste aktibitateen artean metodologia aktiboek izango dute pisu nagusiena eta batez ere erronketan eta proiektu edo arazoetan oinarritutako metodologiak. Eta unean edukien transmisiorako mintegi eta klase magistralak ere partekatuko dira. Ez hori bakarrik, baizik eta unibertsitatez kanpo gertatzen diren ikaste aktibitateak eredu berri honetan pisu nabarmena izango dute. Eta hemen ere metodologia aktiboak indar handia izango dute. Formazio dualak edo adibidez zerbitzu ikaskuntza izango dira metodologia aktibo nagusienetako batzuk. Moduluaren baitan badago beste elementu garrantzizko bat. Eta da ikasleen taldelana sustatu nahi dela. Moduluen baitan garatzen diren aktibitateak beti bilatuko dute ikasleen taldelana bideratzea. Eta ez hori bakarrik, baizik eta irakasleena ere. Irakasleena zer moduluetan koirakaskuntza nolabait sustatuko da.
irakasleak, bi edo hiru irakasleak moduluen diseinuan, garapenean eta moduluari dagozkion emaitzetan, ebaluazioan parte hartuko dute. Horrez gain, moduluetan agertuko zaizkigu baita ere rol ezberdinak. Moduluetako irakasleez gain, agertuko dira baita ere tutore edo coach figurak. Ikasleari bere ikaste prozesu horretan eta garapen pertsonalean lagunduko diotenak. Antolaketa aldetik ere, berrikuntzak planteatzen ditugu. Egia esan, ikasketa plana, lau urteko gradu bat kontutan hartuta, ikasketa planak moduluetan oinarrituko dira. Moduluak, lehenengo bi ikasturtetan, 10 eta 12 kreditu arteko unitate akademikoak izango dira, eta hirugarren eta laugarren mailan, normalean, 15 bat kredituko unitateak, hau da, nahiko unitate akademiko potoloak dira. Eta gero, denbora antolaketa periodoka, moduluak periodoka antolatuko dira, 5+1 edo 7+1 astetako sekuentziak osatuz. Non lehenengo 5 edo 7 aste hoietan, modulo horri dagozkien ikaste aktibitate guztiak gertatuko diran, eta ondoren 1+1 aste horretan, nolabait geldialdi bat egingo da, eta 1+1 aste horretan ebaluazioari eman nahi zaio bere espazio eta denbora propioa. Ebaluazioa. Esan beharrik ez dago, ebaluazioak papel zentrala hartzen duela eredu honetan. Eta ebaluazioak, noski, ebaluazioaren izaera zertifikatzaile edo akreditatzaile hor dago, eta jarraituko du egoten, baina horrek baino indar gehiago hartu beharko luke ebaluazioa ikasteko tresna moduan. Eta eredu berri honetan, prestakuntza ebaluazioari edo ebaluazio formatiboari pixu gehiago eman nahi diogu gaur egun daukagun ereduan baino. Baina ez hori bakarrik, lehen aipatu dugun eredu horretan, baita ere garrantzitsua izango da, ez bakarrik ikaslearen kompetentzia teknikoak, zeharkakoak edo edukiak ebaluatzea, baizik eta ikaslearen ezaugarri pertsonalak ebaluatu nahi ditugu ere. Orduan, ebaluazioan hemen ere ikusten dugu jauzi kualitatibo bat egin nahi dugula. Bigarren kurrikulum diseinerako elementu nagusiena, pertsonalizazioa eta malgutasuna izango da. Pertsonaren garapena ardatz izango dugula, esaten dugun momentutik, noski ikaskuntza prozesua, prozesu pertsonal bezala ulertu behar dugu. Tagian, orain arte edo azkeneko 15 urteetan batez ere, ikaslearen oinarritutako ikaskuntzan sakondu dugu, baina oraindik ere, nire ustez, oso konduktistak gera, eta gure planteatzen ditugun hezkuntza prozesu guztiak dira unibertsitatearen proiektuak, hezkuntza proiektua dira. Ez dira ikaslearen hezkuntza edo ikaskuntza proiektuak. Eta nik uste dut hemen pauso bat egin behar dugula eta kristona erronka daukagula. Hain zuzen ere ikaslearen benetako ikasleak bere ikaskuntza prozesua bere proiektu pertsonal bezala hartzea. Horrek ze suposatzen du ikasleari autonomia eman behar diogula eta erantzunkizuna eman behar diogula, baina baita ere eman behar dizkigula bideak proiektu pertsonal hori eraikitzeko. Horretarako bi estrategia nagusi jarri nahi ditugu martxan. Alde batetik, hezkuntza proposamen malguak eta askotarikoak sortzea, horrek esan nahi duena da, zenbait modulotan ikasleari aukera emango zaiola modulo hori online bidez garatu alizatea, edo aurrez aurreko metodologia aktiboekin talde lanean garatu alizatea, edo nazioarteko esperientziarekin garatu alizatea. Eta honek ezinbeste ekartzen duena da, moduluen baitan, formazio edo prestakuntza formala, hor kontutan hartzea, baina baita ere beste mota bateko prestakuntza edo ikaskuntza ere baita barneratzea. Ikaskuntza ez formala edo informala ere. Eta bigarren estrategia nagusiena, izango da ikaskuntza autonomorako baldintzak sortzea. Eta hemen tresna nagusiena izango da ikaskuntza kontratua. Eta ikaskuntza kontratu honek, azken baten, ikasleak egingo du bere ikaskuntza prozesu guztia erregistratu, eta ikaskuntza kontratu honetan egingo du ikaskuntza prozesu horren inguruko hausnarketak eta bere erabakiak hartu ahal izango ditu kontratu honen baitan.
Ze esan dikez, eta foro honetan are gehiago, nik uste dut danokado zehongo erala, ikaslearen pertsonalizazioan, ikaskuntzaren pertsonalizazioan, digitalizazioak izango duen garrantzia. Apustu sendoa egiten ari gara Moodle plataforma izan dadin, hezkuntza proiektu honen elementu zentrala edo plataforma zentrala, dena Moodle plataforman gertatzea da gure apusturik importantena. Eta gero, honetaz gain, pertsonalizazio horretan, gure ikasle guztiek online ikaskuntzarekin eta ikaskuntza hibriduarekin esperientzia izatea ezinbesteko iruditzen zaigu. Eta ez hori bakarrik, baizik eta moduluaren baitan, txertatuko ditugu baita ere, teknika, metodo, tresna, digital ezberdinak. Hasi portfolio digitaletatik, ikaskuntza inbertitu edo flip learningak, mukak, mikrokredentzialen erabilera, eta barreta behar. Uste dugu, honek horrendik ere areagotu ingo duela ikaskuntza pertsonalizatu hori. Eta bukatzeko hirugarren elementu, kurrikulum diseinurako elementu nagusiena, disiplinarteko tasuna eta ikaskuntza esperientziala da. Eta hemen, hiru funtsezko estrategia disiplinarteko tasunean, lehen bat aipatu duguna, egitura modularra bera, hau da, modulua disiplinartekoa izango da, ja izaeraz. Ikasleak disiplina edo arlo ezberdinetako edukiak hartuko dituzte erronka konplexu bati aurre egiteko. Bestaldetik aipatu duguna koirakaskuntza bera ere, koirakaskuntza kontutan hartu behar da arlo edo disiplina ezberdinetako irakasleak parte hartuko dutela modulu baten diseinuan eta garapenean, eta horrek aberastu egingo du modulua bakoitzak bere ikuspegia ekarriko duelako, eta azkenik, hirugarren estrategia izango da, disiplinarteko moduluak garatzea. Hemen nahi duguna da, titulazio ezberdinetako ikasleak elkarrekin lanean jarri, erronka edo proiektu bat aurre egiteko. Aurten hasi gara, honekin, aurten abian ipini dugu Changemaker Lab proiektua, ikasleengan, titulazio ezberdinetako ikasleak, ekintzaietasun eta berrikuntza proiektuak garatu alizateko. Bueno, hau da, eta bukatzeko, azpimarratu nahiko nukena da, beti gure unibertsitatean garrantzia handia eman diogula, gure izaera praktikoari, ikaskuntza praktikaren bitartez egitea, ikaskuntza esperientzialari, baina oraindik ere eredu honetan askoz ere esanguratsuago izan behar du ikaskuntza esperientzial hori. Eta lau estrategia funtsezkoak izango dira formazio duala, hau da, formazio dual eredu kalitatezko eta eredu propioa garatu nahi dugu, non ez bakarrik ezaugarri profesionalak kompetentziak landuko diren, baizik eta ezaugarri pertsonalak, hau da, eraginak ere garatu eta ebaluatuko ditugu. Bigarrena, nazioarteko tasuna izango da, nazioarteko tasunean ez bakarrik ikasleen mugikortasun tradizionala, unibertsitate batetik atzerriko unibertsitatera egiten dira egonaldiak, edo atzerriko erakunde eta enpresetan egiten dira praktikaldiak, baizik eta moduloetara baita ere ekarri nahi dugu disiplinarteko begirada hori. Eta hori, zenbait kasutan, izango da, moduloetako erronkak, beste herrialde batzutako unibertsitateko ikaslekin batera garatu alizatea. Honen adibide da, urten adibidez jarri dugun ABC proiektua, Africa Basque Challenge, Keniako unibertsitateko zenbait ikasle, eta gure ikasleak erronkak elkarlanean martxan ipiltzeko. Ekimen komunitarioa, hirugarren estrategian, gure ikasleak gizarteko erronkekin jarri nahi ditugu kontaktuan. Bai, gure gertuko gizartearekin, baina baita ere urruneko gizartearekin ere. Eta urruneko gizartera baita ere beste begirada edo beste betaurreko batzuekin gerturatzea eta hango errealitatea ezagutzeko gai izatea. Eta azkenik, ekintzaietasuna eta berrikuntza, iruditzen zaigulako hauek jarraitzen dutela lehen esan ditugun zazpi ezaugarri pertsonal horiek garatzeko estrategia edo biderik egokienetakoak. Hauxe da, Mendeberri 2025 proiektuaren kurrikulum diseinurako definitu dugun markoa. Esan bezala. Eta bai azpimarratu nahiko nuke, eredu guzti honetan, planteatzen denak, azken batean, paradigma aldaketa berria eskatzen duela, eta elementu esanguratsu bat edo oso garrantzitsua ebaluazioa izango dela. Lehen aipatu den bezala, ebaluazioa bai ikaslearen ikaskuntzaren ikuspuntutik. Hau da, izaera akreditatzaile edo
edo zertifikatzail horretaz gain, ebaluazio formatiboan nahi dugu sakondu. Eta ebaluazio formatiboak pisu askoz ere gehiago hartzea nahi dugu. Baina ez hori bakarrik, ebaluazio paradigma honetan, nik uste dut, ez gerala bakarrik zentratu behar ikaslearen ikaskuntzaren ebaluazioan, baizik eta honek balio behar digu, prozesu honek balio behar digu baita ere titulazioak eta unibertsitatea bera ebaluatzeko. Jakiteko ea benetan, markatu ditugun helburuak ikaslearen gal lortu nahi ditugun helburuiek betetzen ari geran edo ez. Eta ez baditugu betetzen, zer hobetu behar dugun jakiteko. Gaur egun agian gauzak egiten ditugu, baina ez ditugu behar bezala ebaluatzen ea lortzen ditugun hasieran jarri ditugun helburuak. Horretarako abian ipini dugu ikerketa proiektu bat. Eragin ikerketa proiektua. Eta eragin ikerketa proiektu honek bi helburu nagusi ditu. Alde batetik, Mondragon Unibertsitateko titulazioen eragina ikasleen gantzein dan, lehen aipatu ditugun ezaugarri pertsonal horietan, ze eragin ari gera lortzen, eta bigarrenik, ikasleen profiletan, hau da, ezaugarri profesional horietan, zein metodologiak, zein proposamenek daukaten benetako eragin positiboa eta zeinek ez. Eta hortik ere baita hobekuntzarako proposamenak sortzea. Esan bezala, ikaslearen ikuspuntutik, eta ia dagoeneko aurtengo ikasturtean hasi gara, ikaslea ebaluatzen horra aipatu ditugun lehen zazpi ezaugarri pertsonal horietan. Izaera kooperatiboan, kontziente eta konprometituan, kritiko eta analitikoan, sortzaile eta eraldatzailean, bizitza guztian ikastun, begirada globalean eta erresilientean. Ikaslea ebaluatu, feedbacka emango diogu, honen inguruan, eta hortik ere bai da planteatuko dira bere garapen pertsonal horretan izan ditzazken hobekuntza proposamenak. Eta bigarren plano baten egingo dugu gauza bera titulazioekin eta unibertsitatearekin. Titulo baten baitan dauden ikasleen profilaren inguruko ebaluazioa emango zaio, feedbacka emango zaio tituluari, eta tituluak baita berak hartu beharko ditu, nolabait, hobekuntzarako proposamenak profil hori hobeto garatu alizateko. Eta bigarren maila baten, hirugarren maila baten, unibertsitatea bera ere ebaluatuko da, eta ikusiko da, ea unibertsitateak bere misio sozial hori betetzen ari da edo ez. Esan bezala, aurten hasi dugu ibilbide hori, ikasleen ebaluazioan, batez ere, ebaluaziorako tresna horiek, asko eta asko sortuta daude, nazioarteko talde zientifikoetan, eta badaude ja tresnak hori ebaluatu alizateko, gurera ekarri, eta tresna horiek, pixka bat, nola baita egin behar dituguna da, afinatu. Aurten, hasi gara gure ikasleak ebaluatzen bi dimentsiotan. Izaera kooperatiboan eta izaera sortzaile eta eraldatzailean. Eta lehenengo datuak ja jasotzen hasi gara, unibertsitatera etorri diren ikaslekin. Aurten kursoa bukatzen denean, ikasle horiei, beraiei, pasatuko dizkiegu tresna hauek, eta ikusiko dugu ze bilakaera izan duten lehenengo mailan. Asmoa litzateke unibertsitatera datozenean, erdibidean eta unibertsitatetik irtetzen direnean, horiek ebaluatzea. Eta hemen, ez gara ari neurtzen, ikaslea zenbateraino sortzailea edo zenbateraino kooperatiboa den. Baizik eta galdetzen diguna da ikasleari, ea bere burua zenbateraino sortzaile edo zenbateraino kooperatibo ikusten duen. Hori da autoefikaziaren kontzeptutik. Hauxe da nolabait Mendeberri 2025 proiektua. Berriro eskerrak eman nahiko nizkizueke, gaur hemen gurekin izateagatik, eta ziur nago, orain arte, egin dezuten bezala, Moodle komunitate honek, Mendeberri 2025 proiektuari ekarpen esanguratsu bat egingo diola. Ondo izan.